Dakixenak, miel, la urteaz, meningitize, eukizen dule. Meningitzen dut, omenak, eta omenak eta zemrea. La urteaz, meningitize, eta horren ondorixoz, mutu behatu. Handi bi urteak errazibile, gero lakotzu mikrofonu, ni ez behatu holan. Ola neure txandik, ez da kasu. Eta gerra zibilin, lagun bila zizule, abioi batek bombi bota kafeko atzin, eta lagun bixiak hil, eta bera odolez beteta. Amana, ama diarka, mutu zana ama diarka etxea. Jarrezko antxoi emoteko gaur, bitxor oroz dakat eskuman, Eusko Jaurlaritzako nekazaritza eta arrantzako zailburu orde dana. Gero pare bat galdera ingotzau, nahitxe berak ez da benai. Baina, bueno, ja, ez da nahizune honda, ez da eskapateik. Berak emon gotza mielei, miel mutuai, zilarrezko antxoi. Oseak, bitxor, ia altzagin ken, etorri aier, lekuen.